Zuek biok erretzei uzteko ikastaro baten emantzen duten izena. Lehen saiora sartu aurretik, zigarro bana eskutan zaudete. Piztu dut bi kaladak, eman ta akabo, beraz piztu behar dut beste bat gehiago. Hau bada gure azkena problemaik ez dago, sartzeagatik pixka berandu joago. Tabakoa uzteko bada nahiko ahasti, ta usteak pereza ematen du noski. Azkena dela eta sentitzen naiz gaizki, nik behintzat erreko det filtro eta guzti. Tabakismo problema ez da gero broma, norberaren barrua bihurtzen da horma, ta metodo hau ere ez da ba onona, 11. aldiz etortzen naizona. Beraz veterano bat daukat nik gertuko, erretzeari askotan ezin eginuko. Beraz erabakia hartu eta punto, hori horrela bada nien naiz hartuko. Baina gizarte hontan tabakoa problema, ta ikastarotan dabil orain Kristo dena. Ba aldakizu zer den pentsatzen nagoena, hauxe dela mendeko negozio honena. Erretzeari uztea, haze orea, jende sano guztiak ahotan lorea. Ba nik ez dut utziko gaurkoan ordea, erreta bizitzea ez baita hobea. Neu ere hasi nintzen gazte nintzenean, ligatzeko aparta baitzen aidanean, eta nola utziko dut ba azkenean, gura nuena lortzen hasi naizenean. Txikitan bertsolaien fan itzela nintzen, eta orduan hasi egaina imitatzen, baina oraintxe nago benetan kezkatzen, oraingo txapeldunak ez duta erretzen.